Zubietako basoaren ondoan etxe zoragarri bat zegoen. Igerilekua, spa eta frontoiarekin. Bertan, Txano Gorritxu eta bere ama bizi ziren. Txano Gorritxu oso bihurria zen eta bere ama modeloa zenez oso pinpirina ere. Amona basoaren beste puntan bizi zen, txirrindulari aparta zen gainera 3 mundial zituen irabazita. Egun batean amak Txano Gorritxuri horrela esan zion. Ostia, Txano Gorritxu, joan amonarengana pasta hauek ematera. Txano Gorritxuk esan zion. Zergatik zure ama da? Ama, haserre bizian zegoen eta Txano Gorritxuri erantzun zion. Joan edozta plasteko bat emango dizut. Bale, joango naiz. Ez jarri horrela, jope. Oso ondo, Txano Gorritxu. Txano Gorritxu amonaren etxera abiatu zen. Txano Gorritxu amonaren etxerako bidean otso koldar batekin egin zuen topo. Eta otsoak beldurtuta esan zuen. Kaixo. Kendu nire paretik, ostras! Ai, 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 bale, bale. Ja, ja. Ja, ja. Ja, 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 zelako sustoa hartu duzun, koldarra, koldarra. Otsoa beldurtuta eta negar batean basoaren beste puntara egin zuen korri. Eta Txano Gorritxu farrez lehertzen zegoela horrela esan zuen. A ze kakanarru halakoa, beldurti, beldurti. Otsoak gaizki sentitu zen. Txano Gorritxutaz maiteminduta zegoelako. Txano Gorritxu amonarengana joan zen. Txano Gorritxu amonaren etxera iritsi zenean, Txano Gorritxuk esan osea, amonak esan zion. Kaixo, Pottoki! Kaixo, tori pasta hauek amak egindakoak dira. Eskerrik asko, horrela tea goxoago egongo da. Ez pentsa. Txano Gorritxu amonaren bizikleta hartu eta etxera abiatu zen. Iritsitakoan amak esan zion. Osea, ber, Txano Gorritxu, berandu egon zaizu, ezta? Barkatu ama, ez naiz ohartu. Bale, oraingoan barkatuko dizut, segi ohera. Txano Gorritxu gelan sekulako beroa zuen eta salto batez leihoa ireki zuen. Leihoa ireki eta lehenbailehen otsoa ikusi zuen negarrez. Eta esan zion. Beti negarrez zaude, osea, ze mimosoa. Otsoak arnasa hartu eta horrela esan zuen. Zurekin ezkondu nahi dut. Nik zurekin? Ni mutil guapo eta eskatsas batekin ezkondu nahi dut. Azkenean, otsoa negarrez, berriro negarrez basorantz joan zen. Eta hala pasa edo ez pasa, sar dadila amonaren bizikleta eta atera dadila zizurkilgo.